Dakizuenez, berdintasunerako gunea emakundek koordinatzen dauen gune bat da, eta zuok guztiak eta hainbat entitateek antolatutako ekintzez osatuta dago. Eta helburua da, berdintasunaren alde lanean dauden hainbat ekintzen ekimenak eta lanak, bueno, ba, biltzea eta zuon arteko sinergiak ere sortzea. Beti esaten dugu, berdintasuna lortzea danori dagokigula, eta uste dugu ba, berdintasunerako gunea horren adibide argia dala. 121 entitate baino gehiago parte hartuko duzue, publikoak, pribatuak, enpresak, sindikatuak, guztioi mila esker parte hartzeagatik.